Azkenean ja badira hogei edizio, nahiz eta benetan 22 urte pasa izan lehenengo ediziotik, izan zela 2003 urtean, baina pandemiagatik 20 eta 25 urteko bat bestan geratu ziren, ezta. Bilakaera, azkenean honek erakusten duena da, Etxebarrik aspaldinek esan duela euskararen aldeko egiten duen apostua, eta horregatik 20 edizio hauetan beti egon gara euskal produkzioa, euskal liburugintza eta edozein materiale laguntzeko nahiarekin, ezta. Saiatzen gara ere gure liburutegiekin elkarlanean jarri eurentzako postu bat, eta horrela jendea, batez ere gaztetxoek, izan ezaten liburutegien daukaten harreman berdina, liburuak hartu, mahai batean eseri, irakurri eta bueltatu. Eta gustosatzen gara ere, ere bitxikeriren bat ekartzen, ezta? Ozen jarri dugu hemen batean, egunean behin jokuaren txoko bat, jendea gonbidatzeko, euskaraz jolastera eta euskaraz bizitzeko eta harremanetan jarraitzeko. Aurtengoa gainera, 20. edizioa izan, ez da berez urte-urre nahiko nabarmena, ez da, bai egingo diogu eta aipamen berezi bat gure liburuzainei, aipatu bezala urte askotan egon zereko beren lanpostuetan euskal liburugintza herritarren artean zabaltzeko lanetan, ez da. Gainera urtero daukagu Etxebarriko hemen hasiera egunean beti gonbidatu bereziren bat, eta aurten liburutegi izainez aparte, izango dugu gurekin Alex Txikon, bere liburu berria aurkeztekotan. Liburua ez du berak idatzi, Unaik baino, eta berak egongo dira hemen elkarrekin liburua aurkezten herritar guztiei.